Miren, aurrekoan irabazi zenian, guen errebantxa, benetako palakin. Preparauta, Sartaiakin Teresa? bezain ondo ibiltzezean. Preparauta? Bai, ni beti pres. Bueno, va. Va. A ver, va. Venga, Venga. Horretu betxingo, ez da? Buah, es que zara usterreuek. Buah. Buah. Nio! Barkau, Joseba, baino palakin oso ondo ez. Eta sartaiakin hortxe. Bueno, guen ikusiko da, sartaiakin zen. Venga, berra. Bueno, miren ez dakidaki zuen, baino pinponian Euskadiko txapelduna izan zan. Txikitan, Joseba, txikitan. Bueno, guandala gutxi. Eta oita gero, aktore lanak, gero herri txikin atope hasi zinan, Hollywooden. Hori da, ez que goro ezin hasi. Eta, guain demoraldi berria, pertsonaje pilakin ibiliko zate, ez da? Laizte, demoraldi berriakin aztegea, 12. demoraldia, eta beti bezala igandetan izangoa, hasi que horre hon. Ezin dut zer gehiago konta momentuz. Ekin ingo joa, zenek, ingo urkaukoa harrikoa. A ber, mira, joan sartaiakin, hori bai etxaten errakazu. Ui! Utziko izut beste sakerat, Utziko izut. Hombre, bizake izatea. Euskadiko txapelketan bizake dira. Ba. Joder, Joseba! Ez que sartaiakin betzi izan ze obio. Miren, eta lagunak, garatuko izu ze japarria teatzal zaizu. Nik atzila, man. Enaizela pagadi, Gaur ingo deu Juliana sopa. Eta Juliana sopa iteko, behitu zenba barazki azkaun, salda bat eta arrautza. Hoixe bihar deu. Hemen dakau, asa, porrua, asenaiua, apilua, abila, eta arrautza. Ingo deu dana Juliana moztu, Juliana sopa horreati deitzen da. Vale. Ingo deuna da lapikuan salteatu dena, eta behin salteatuta daunian, salda bota, goxatu, eta behin inda daunian, batzu izopai botatzen bezala, arrautza bota, irabiatu, gatzan puntua jarri, eta hoxe izango dago sopa, bale? Oso goxua. Gabonetako historia nahi vuelta emateko, earra. Jaigia vuelta ematen, Eta gero ingo deu, hori nolain... Light dan, hoxe zaitza. Ingo deuna da hemen, ogi honekin xerra batzukin, xigortu, eta batzu jakingo ditugu olio virginan konfitatu. Behin konfitatuta daunean pastatxo bat sortuko deu, oreganuakin, eta horrekin, tostatxo bat egingo ditu laungarri, bale? Bueno, itxura ona daka. Itxura ona. Eta Juliana mosten zemoz biltzezea. Nik duda dazka beti. Bai? Nola di Juan Juliana, hola, ez dakit oso. Luzeska Juliana beti. Vale, luzeska. Orduan, emango zut zuri gailua. Hori ondo, eta asenailua zurituko zu, bale? Vale. Eta ni aldi berian, asa hartukoet eta mosten jungo naiz. Oso ondo eta hemen jungo geha goxatzen. Venga, ba. Barazkiana jungo geha pixkanaka bertara botatzen. Igual dana ez, igual abila erdila nahiko izango deu, porro galanta da, eta asare bai laurden bat hola botako jo. Egia esan, abila undila da, eta porruare karri ezue... Galanta. Azena joare, ojo, Hemen dana pulamentuak. Bai, ba. Bueno, eta kontatu, a ber. Herri txiki. Zezaio eleantia, faltan bota, udazken ontan ez tezuela aritu, baino ja martxan hasiko zeate, ez da? Egia da, zu asko ikustekoa, igande gauetan, herri txiki, igande gauetan bai. Pelota, notizik, eta gero, herri txiki. Eta gero, herri txikion. Bai, 12. demoraldia. 12. 12. Errex ezatea, Eta nire laugarrena. Zure laugarrena? Nire laugarrena, irutzen zan... Benetan? Benetan? Mateu bai lehen gorten ogen dela bi hasi zinala, ez da? Joseba hori lehen lau. Bai, laugarrena. Eta, bueno, bastanen hasiko geha. Bastango gartzain herrian. Elizondo onduan, polipolita da. Eta, betikoa, animali asko... Lokatza, eurila itzegun baita, zerriak, baita ere badazkau behiak. Animalita arte, betiko martxan egila esan. Betiko martxan, jende jatorra. Bai, jatorra eta xelebriak, ez da? Bai, egila esan, jende oso jatorra, eta egila da jutegean bakoitzian hartze gaituela
Eskuzabalik, ez da? Eskuzabalik, pozik, beti abertze berdeun, zen nahi deun, jateko asko, gozai asko, bazkari asko, eta bai, betiko martxan. Hoi pixka botatzen, ni faltan historias abokadozen beti, herri guztia batzukotan herria sai dago, Sai dago? Iritsi, nola iriste zaten, nola grabatzean. Bai, dana beira, eta karo, gero making ofak, eta danak, baina hau laitean da, eta gero bestia, eta bai. Nik arazua itxoen, Joseba, Juliana. Vale, Juliana. Barkago, Juliana. Betu, hoi garrantzitsuana, guain, bihatzik ez errapatzeko izatea. Erdin sartu, eta labanan gainean eskua. Eta saiatzea erditin mosten. Vale. Eta orduan ja, hola dakaunian, guain, ja, ondo daka bere oinarri jartuta. Guain, berri hola moztu, eta gero luziaska moztu. Nadazu, oso luzek izateko erditikan nahiko. Ez Juliana Luzia baldiman, ni Luzia moztuko. Nik erditin moztuet. Bueno, orduan erditin moztuko. Ez dela gero, sopa eta gana txintxilik anibiliko gara katxarroa. Hemen goitik, bale, jazta. Eta, orduan, bai. Nobedadik egon goalda, edo etiko herritxik izangoa. Nobedadiak beti daude, hori du digabe, baina bere esentzian beti da herritxiki. Ez gea, jungo hiri batea takoiak inibiltzea kaletik. Katiuska jantzi, hori da, katiuska jantzi, eta belar artian, lupetz artian, da, hoxe. Kontzentrauta nago, porque bietzak moztu erditutu indi. Zuk itzeite desunean geldiu, biat labanakin, bale? Ez, porque bestela ez deu biharko ez bukauko. Bueno, nik uste oso ondo moztuetela. Bai, oso ondo. Hoi da baston, hemen Juliana, bale? Horrek pixat erditika moztu hola, geho, taka. Bale. Oso ondo hasi joan, Buelak izun ere atxak, azena joain nola deitze joan. Nola? Azanoia. Osea, asa eta azena joan tarteko zerbait? Ez, nik uste diteula lio bat, azena joa eta zanahorian artian. Azanoia. Bale. Baina hori zertan, herritxikiko txiste bat edo? Ez, zerillo di Juan, eraiak horretzio, bai. Eta hori, amabigarren demoraldia, pagaditani, persona jatorrak eta herri desberdinak, Euskal Herri guztitik ibiliko gehala, eta hoxe, ze konta horretzu, pa? A ber, lekuik eharrena zein izan da, neontzean entatikan, a ber. Hola, berezi jena. Ez que... Dunda jende berezi jo, mendialdean, kostaldean, kresalak jo jotzeun. Kostakoak ez zaudete osondo. Ez. Kostaldekoak betiak azua ize bat hor, nia. Eskerrak zestua hor pixkat, erdian gehatzean. Ez dakan kosta hori. Eta orduan ez kosta ez mendikoa, zestua libratu itea. Oida. Ba, eskerrak. A ber, ez que zestutik ezin die bialdu. Ez, jende jatorrena batanak. Ez que, Joseba, ezin dut esan, bestela herri. Baina igual xelebrienak edo, ez dakit, o... Zatezuna, araldeagoaz, ja, eharra daka guain guan. Egia da, bastan aldian jendia... Gorra da. Gorra dia, bai. Baina, bueno, a ber, nik uste Euskal Herrian dano dakaula toke berezi bat, eta dano gehala nahiko antzekuak. Bizkaitarrake badake. Arrati alde hortan da badake, hola, puntu bat, baita, arrarua. Jatorra dia, baina badake. Arrateko txekorra, txikilla baino gorra. Bai, oida. Ta euskorra. Euskorrak dia. Oxe, bai, ala da. Bueno, eta jazta gehiagoz ni joan zer esatea, porque bezala ezin eta ara baldea gute zeanian, oiparraldea eta... Iparraldiare jatekoa da kerraruan. Bai, Jo, bazkatiak eta raruak izateia. Ordutegiak bai. Goizegi. Bazkaldu berrian gozaldu ite, eta afaldu berrian merienda hau, eta... Ai, kristonak egin naiz botatzen, baina zigo etin joa jun, Joseba. Bueno, indituzunak da geho lasai. Bai. Lasai. Baina guztua ebitzegea. Nere Juliana ez dakin nola iguan, baina bueno, hain naiz. Eta, pagadi gaurkoan, nun utzi ezu, nun gehatu da? Pagadi ikasten gau da. Ikasten gatu da. Ikasten da idazten, eta hori txerrian artian nola ibilit, eta... Ez, gaur bakarrik etorri naiz, porque ja demora asko pasatze dugu batea, eta burua dakat pixka ja... Bai, Bai, hori montxe hasi zeatela. Egon zaite, bukaerarte. Ona. Eta, geho, guk saio ikusten deunean, ikusten deu ze ondo pasatzen zuen, ze parre botatik zuen, ja, sarreratikan ja, egiten dezuen entradilla hori lekuan kokatu nahian da, ja, celebrekeiak esaten, holako parre botatzen alditu zuen, grabaketan zabaten €1. Ba, bai, eskegila, bai, ala da, eta ez dianak ikusten. Ze, klaro, ematen dana segido dijo ala, baina, a ber, trukua dao, grabauta dao, orduan, gaskiatatzen zaiguna, ba, pixka eta parta hoite dugu.
Baina parre ugarit edo, traba hoite gehala, paga dire, eskiz oso trebia ez da, orduan eroire askotan itea, gero animalia dazkaunian, hor, nik oso gaizki pasatzet. Beitu adibidez, Gartzaineko lehenengo programan, ezkizten nahi spoilerrain, baina animali batekin sartzea pagadi. Sarrera animali batekin iteu. Eta hor bizak komeriak euki genitun, iritsiera hortan. Zaldi jatzeak ajutezitzakon, ezintzun kontrolau. Ose, gabak eusaldia dala, esan izezu. Ai, jo, Joseba, tio. Ez que zindetan abatek. Eso, animali bat egindako, zaldi jatzeak ajutan. Ez que Juliana kostatzen nahi zaz. Zindet. Bueno, zaldi baten sartzea, baina sorpresa gehiago daude. Bai, esaten du, azkenian grabaketetan, animalik eta umekin. Ez que, guk umiakin asko ez dugu, baina animali askokin. Animali askokin. Eta ez da erresa, Nei bildurra mateie. Bildurra balakizu zeinek emateien gehiena? Potxokak. Bai? Mesedes. Potxokak, bai. A ber, bakizu ze gertatzean, animalikin da, bueno, potxokekin, bueno, animali gehienekin. Bai. Behaiek sentitzen due zure vibrazioa. Ja, klaro. Hizkuntza ez du ulertzen, baino zure nervioak eta zu nola zauden, da zu nundi nola zauden, hoi segituan abarmentzeu. Ja. Orduan, lasaitasunak inbalin bat zaude, behaiek lasai daude. Behaiek iertzen baude, zu urduri zaudela, behaiek urduri jartzen dira. Joseba, teoria oso ondo dakinik, baina jartzen zean ian, ezagit, 500 kiloko animale baten aurrian, nerbio horiek, hor daude. Eta lasaitasuna, ez dakat. Bueno, bandi gauzat esango zu, bianketako jende okerri izatea. Nik horreti zure onduan nahiko nerviosa no, egitea esango izut. Egia esan, jendeako izatea, animalik, otxakurra bildurra, moteio, ez dakizet, bianketakoakin kontu zoibili berda askotan. Hemen askotan okerro gaude, erretxikin baina. Bueno, eta, grabaketa hauetan, noiz goxatzen dezu gehien da? Animalitarten zauden nian, esan dezu hor ruduri, baina goxatu ere ingo zu. Ez dakit, baratza batea jumar dezu nian, Beitu, nahi asko gustatzen zaizkit, jende helduakin eukitzeitugun entrevistak. Jende, amona, etxona horiekin eukitzeitugun entrevistak, asko gustatzen zaizkit, ze asko erakustegue eta ikustea baitare behaiek ze goxotasunekin hitzeiteuen, ze goxotasunekin kontatzeuen behaien historia, edo, hori, askotan behaien gizon edo Andriak ez daudenak hemen, da urte asko pasarianak, eta ze emozioekin kontatzezkiguen historioiek, eta askotan emoziona hon geha. Hori ala izatea. Eta gero, animaliak asko zezeago da, desberdina da. Bestia unkigarrio da, eta xarmangarria da ere bai, ez da? Bai. Eta, ez zaizu gertatzen horra dibez, nahi gertatzen zaitena askotan, iristezea herrira, iristezea, pertsona heldu horren etxea, ingurua eta gauzak kontatzen hasten dira, ez da? Bai. Gauzak kontatzen hasten dira. Eta, geho, grabaketako lehizatea, geho, klaketa, venga. Noain kontatu behar dira gauzak. Eta galdetzea jozu, eta amenzio hori kontatu izut. Eta hori esan dizut. Eta hori ez da gizeta. Behia esan batzutan. Eta esan jozu nian, ez baina errepika ben berdezu zertako? Kontu betetan ja, zezan berdepa, ja, esan dut. Eta ez que hauain beste erabatea inberda eta grabatu behar eta. Bai, polita da. Gio guri esate ziguen, hor grabaketan ibiltzen ginen historias abogadozen alde batea, gio bestea, gero area eta gio ikuste zuenian saioa eta jode. Guri ardera esan da. A lo que hemos hecho ha quedado muy bien, Osea, behaiek ikuste zuen hainbeste kristo, guain area, guain atzea, guain grabatu geo bestea eta etzekin esaten, hau dira kristu ditu nahi gana, Nei esatei askotan, baina egon gehan denboa egon da gero, hause bakarrik ateatzea aldaba. Busketa bakarrikan. Bai. Normalian jendia guztua gehatzea. Bai, ez da? Bai. Bueno, nola zoaz horrekin? Hemen txein nahi, Joseba, alda nahi den. Ezin jo, bueno, gero hueltakoan ingo deuna da gainuntzeko barazkik egotxatu, bertan sartu, eta ingo deuna da lehendabiziko erreportaia ikustak. Oso, deskantzo txiki bat emaia zue, favorez. Vale. Jungo gea Mirianena. Mirian, chef integrativa. Eta gaurkuan, errezeta ehar bat indu, ikusi errezitekua, tipulakin sopa ehar bat, eta, sopa hau bezala, hola, eosin egunetan goxatzeko mugua. Kaixo Joseba eta konpainia, hemen Mirian, baliarra indikan, Mirian chef integrativa, gaurkoan kozinatuko dugu errezeta kurioso bat. Goazen kozinatzea.
Gaurkoan egingo ditugun errezetak bi izango dira, oso erresak. Bata, baratxuri beltz krema eta bestea ezkai kremare bai. Ikusten dezuten bezala osagai gutxi, denbora gutxi erabiliko dugu, 10-15 minutu eta oso interesgarria gauden denboraldiako. Erabiliko ditugun osagaiak izango dira tipula, baratxuri beltza, ezkaia eta azkenik apaintzeko hazi batzuk. Lehenik eta behin jarriko dugu olio pixka bat tipulakin, erregosiko dugu eta eurez tapatuko dugu. Eukiko dugu gutxi gorabehera 10-15 minutu egosten. Osagai aldetikan ikusten dezute dena bertakoa da. Kilometro zero, tipulak, baratxuriak ekoizten dituzte amoroton. Ezkaia eta gero hazi batzuk. Krema hauek alde batetikan garaian garaiko produktuekin egiteaz gain, oso interesgarriak dira alde batetikan. Goxoak dialako, eta beti esaten duten bezala, gauza osasuntxua jatea interesgarria da. Baina horrek ez du esan nahi dietan gaudenik. Orduan, ezkaia botata lortzen deguna da sistema immunologikoa igotzea. Antiparasitarioa izan daiteke, beste edozein errezetatan botatare bai, eta biriketako eta bronkiotako arazoak daukatenentzat oso interesgarria. Eta tipula ere bai espektorantea izatean, horrek lagungarri egiten dio. Diuretikoa ebai bada. Ondoren, zatituko dugu bitan, zatikan errezeta hontatikan bi elaborazio ditugu. Banatuta dauzkagunen, ezkaiakin dijoana pixka bat gehiago egosiko dugu, pare bat minutu, edena ondo inpregnatzeko, eta gero botako diogu baratxuri beltza beste zatiari. Batxuri beltza lortzeko edo urre beltzau lortzeko, baratxuri txuritik handator, baino fermentazio prozesu bat jasotzen du kolore hau hartu arte. Eta zaporez bestea pikantea da eta hau gozoa da, regaliz moduko bat. Bestalde, kremari, baratxuri beltza nasten balin badiogu, hor da osasungarriagoa edo onura hobegoak ditu odorantzako. Kolesterol arazoak balima ditugu, anemia balima daukagu, hileroko minak balima ditugu, ebai oso interesgarria da, buruko minak. Dauzke propietate pila bat, baina bain nahi zentratu sistema immunologikon eta odoleko arazoak dituen jenteantza, gehien bat anemiak. Osagai guztiak ja alde batetik dauzkagunen, batituko dugu, eta zerbitzatu egingo ditugu. Eta apaingarri bezala, haziak botako dizkiogu gainetikan. Joseba, ikusten duzu ze errezeta goxoak, errexak eta proposak garaiontako. Gonbidatzen zaituztet etxean egiteko. Urren arte. Haupa Mirian, eta haupa Miren, eta egundoko sopa indezu, Egia esan, beti gauza, eharrak dituzu, errexa, gaurkua, eta... Goxua, eta errexin, eta bi gauza desberdin dizun, oinarri berdinakin, eta gero esan dugu, hasi batzu bota, eta... Bai. Barroa. Honek eusaila eharraka, Hasi da, eta guain, botako jo, apila eta arbila, horre ikutu desberdina emango jo. Hoi bakizue, hemen barazkiak eta botatzitugunen, eta errezetak ditugunean, ez diatanak bota bihar, bakoitzak gogokoen dazkanak, bai. Normalian ekilibratuak saiatzen egiten, baina hau ez da matematika bezala zehatza. Matematikak zailak zian da, hau errezo. Zehatza. Bueno, ikusezue, hemen barazki goxatzen ari gala, hemen ningo zuna da, betu hau. Azena jokin nola finibilizean, Oso fin. Honekin errexo. Iko deuna da. A ver. Dena ez teus hartuko, bale? Zaundilla da. Hola. Vale. Zuritu ingozu. Ez da gauza irekon, Oso suabia da. Bai. Bai, baina badaka, rabanituak zautzea ditu zegoela. Bai, horren altzaka, bisitasun hori daka. Bai, bakarrikan, hau, haundi joa. Leheno garai baten animalintzako itezia, baina guain guke animal jageagara kontuatu eta, venga, jatea, Bueno, ez ziazo esplikau zein berdeten azkenian. Zuritu eta Juliana. Juliana. Juliana sopa eta Juliana jarriko dugu. Eta berrila da. Bueno, goatzaltzea lendabiziko saioa intzen unan nundik noe bilizinan. Lendabiziko saioa balak izun nun. Nun. Ameriketan, Joseba. Ameriketan. Hollywood. Hollywoodeko puntan. Areaino, oinez hilo berri izan genuen itezun beruakin. Ikustean dana ez dela egila. Angora junginan, zuaitz pagadi, irurok eta, ekipo guztia. Hori da.
eta angora jo ginean mendira, eta hanin genuen, zuaitzen bukaera, eta nire hasiera. Así que esan laiketena da, Hollywooden hasi nitzala. Jope. Gero bera. Hollywooden bukatzen, eta zu atzeaka, ose, miren. Ez que hori da, atzeaka junez. Ez que inglesa endakan oso onda, eta orduan nintzen gehu. Zei Euskal Herria bueltatu nintzen. Eta, bai, oso ondo akordatzen naiz. Oso ondo, urduri neon, super urduri. Bai, Bai. Hombre, nikan ikusten ditun, pagadita zuaitz. Nik betidanik ikusita, batek utzitezula, ni sartzen itzala, eta ja etzeola atzea bueltaik. Orduan, hori baino gehiago baitare akordatzen naiz, ikusi nun lehengo aldila. Telebistan ere burua. Eman zuenean zuaitzen bukaera, eta ni sartzen itzala zein izango zan, eta ja hori ikusi nun, eta neharrez hasi nintzen. Bai, Ez que ni beti neharrez nago, asko, benetan, Eta, Eta, bai, neharrez ikusi nun, porque esan nun, ez que ez dago atzea bueltaik. Ya está. Aurrea. Ya está. Atzea ez da gunber, ez da esatean impulsu hartzeko ere, aurrera beti. Bai, baina ez, horietzapen oso politia dazkat. Bai, oso. Ondo. Eta, nola izan zen lehen da biziko aldiz deitu zizuen eta zantzizuna, hau hasiko zea proiektu, hau, txitxare horiek, horre urduritasuna torrek, eta, ostras, jo nekin kontatu, nola izan zen hori? Jo, eski dara kontatu berda, hemen. Iatan, nahi, zuna zu ez kontatu gila, no? Bai, ez. Bueno, nik esan nun, egon nintzen nere aliasekin intimitatea saioan, eta esan nun, hortxe neola justu, siendo la animadora con depresión. Hotelia neon, animadora bezala, zestuko balnea joan, insersokoakin. Oso ondo pasatzen nula, baino ni ez neon oso ondo. Egia da, pandemia eta gero izan zan, ez dakiz, eta ja pixkat hobeto jartzen hasi nintzanean, egun baten neon etxian, eta deitu zien, eta neon Naiara Arnedokin hitzaiten, nire laguna Naiarakin. Eta numero raro bat, esan nio, Naiara, ontsa dituko izut, porque ez dakit ja Vodafonekoako izango ja, baina bazpare hartu ingoet. Eta hartu inun, eta bai, haupa, miren da, haupa, eta miren ogale ez dani, bai, eta deitzizugu Orio produkzioaketik, eta ni Orio produkzioak, ni idea, momentu hortan ni idea, eta ni zer da, eta bai, beira, Erritxiki Infernuan dizaioa, eta ez dakizetan, ni bai, eta, bueno, beira, zea, aurkezletako batek utziteu, eta orduan, kastinain behar deu, aurkezle berria, erabakitzeko zein dan, eta hori da, kastina etortzia nahiko genuke. Nola ni kastina Erritxiki, baina, a ber, zer dauta. Bai, bueno, ikusi zaitugu, hori. Bueno, gero pikuak beste websaio bat inun, da ez dakize hor, eta juteko. Nola ez, zeinun, nehar, berriz, urduritasunakin, nehar. Eta amai deitu nio, nire ama, bueno, loka, ni bezala, en plan, eta anju nintzen, neharrin, are alau nintzen, inun, eta gero ja deitu zienian. Zema zen detena kastinako, bakarra zinean, o ja basekin... Hombre, bakarra izango banitzen kastinik etzeon, Joseba. Ez que, a ver, nola ikustean batzuk ez duela kastinik iten, Nik inune, bai, inune, historia okadozako kastina inun. Bai. Kastina intzen nun, Hombre, hor aurrenengo urratz hori iteko inun kastina, bai. Eta zertzinean bakarra? Tartamu da maten nun. Tartamu, benetan, eta... Goratzen naiz, inula gainea, aizarnan. Hombre! Nola, vietnamita txerri jazkana. Hombre, claro. Nik behagin nion entrevista izarren genunean. Claro. Ai, ama, oi, Ambun. Ambukin, ambu ondillakin, bezarka bat emendikan. Han izan zan ere kastina. Eta, gorra izan zan, Gorra izan zan. Zertikan, zatezuna, hasiera kanpotikan polita ikuste baino, Bai. Ni kastina lehengua inun zean, Astigarragan. Zeakin, Rambokin. Rambo eta bere familiakin. Hemen di muixu baten naizela juno indik eta junun berdet. Eta akordatzen naiz ingen niola kastina testakiz eta bukaeran esan ziola Luisi, gure zuzenda jai. Si no le cogéis, malo! Desastre! Eta aurrea. Eskerrik asko, Rambo. Eta bai, eta ja deitu zienian, hori izan zen lokura bat etxian. Claro, eske azkenean bizitza aldatzen zaizu pixkat, ez? Eta amai izan nion, da nire amatan ibuliak pasilluan alde batetik bestea, zen nire amani baino bat erramatikagoa da. Negarrez. Akau ingo nau, hau ikusitakoa, baina ala da, numaitetik atea ez. Eta bai, bilok, bueno, neharrez, atxai deitu bestiai, familio zuai. Baina, karo, momentuan ezin unezan ezer.
Gara, guandik anetzeon... Isilik euki berren da hori kostau zitzaiten gehiena. Isilik eutia. Ez dakit zeba izango, baina... Ba, ez dakit goinak, inorrek. Eta bai, ba, holaxe izan zan. Eta bizitzan dauz zitzaiten. Eta, orduan, zertan nahi zinan, justu, esan dezu. Orduan ez zinan telebista saio egiten, osea, eta nahi zinan. Ez, ni izan neola, baino etxean. Baino etxeko, ba hori binguak iten, eta pasirak, eta ibilaldiak, eta gero bailes de salon, iten genitun, tangua dantzau, eta holakoak. Eta hori dana, faltan botatzen aldezu, o... Hombre, ez. Ez, Egile izango izun. Ez asko. Oain beste goza batzuk egiten. Oain inzersua dakat onduan, pagadi. Bueno, eta... Geo horre, oita geo ere bai, geo udako programak egin dituzu, eta telebistan gauzak gehiago iten ibilizea, ez da? Bai, hori da. Aurkezten bai, lehenko ikusi zitudan, Txukun jarrita, Hombre, ni beti txukun, Joseba. Bai, txukun beti, bai, baina, traje horiek eta, Zestuan etxina, bai biltzen? Oizea, okerro. Ai, okerro. Nina lagun bat esaten ziana beti, rozas el disfraz. Ez, bai, gero udarako programak iten honitzan, Julen Telleriakin, gora bihotzak, oso ondo, oso gustoa. Hori ere faltan botatze dugu, hori bai botatze dugu faltan Julen danik. Eta gero txurrukin honitzan, eta bai, gustoa, oso gustoa. Pikuak telesaian, ibili zinan, ez da? Horra zinitzan. Nik uste Euskal Herrira torren nintzen Madrid eta gero, lehenengo gauza inuna, mikroantzerkiak eta gero izan zan pikuak. Eta bai, oso ondo. Magic Astrokin, egon ginen hor, emakume talde bat, oso polita, Aino Artetxe, Amaia Ruiz de Galarreta eta Irurok ginen. Penakin gau ginen, etzala aurrea segi. Ja. Zezan webserie bat, iru pixukide, irurok oso desberdinak elkarren artian, da nik uste hori pixkat garauko baldin mazan. Mantenduko zala, ez da? Ez que gaur egungo gauzak ziala, behitu ze ondo, Ja, bakarkan igual, aurrera gintzen duten azkarregi igual. Azkarregin genuen. Azkarregi. Azkarregin genuen, gu visionariak izan ginen da. Bai, gehiagi batzutan visionariak izate zenien, geho. Bai, gero. Lagatze zuta gau beste atu gazten dira, eta nahonen nian harrapatu. Ja, hori ez dakit hau zeuta da hon. Patentauta da hon, ez? Guria da, Guria da. Bai, ez oso ondo pasa genuen hor da. Horra zinitzan, pikuaken hor ikusi ninduen herritxikin baitare. Eta hor Magic Astrok deitu zian, eta... Baina lehenua mikroteatroak hasi nintzen hemen. Mikroantzerkiakin... Makro, teatroak zer desberdintasunak mikro-makro. Joseba, cariño. Jendiantzako ni bakit. Bueno, nola badakizun berri zebazpare esplikako izan, bale? Bota. Mikro deitze zaio dialako 15 minutuko antzerkiak. 15 minutu, sala txiki batzutan, eta hori dago Donostin adibidez, La Farandulan, egian daun taberna baten, eta gero hiru salatxo dazka, antzoki janak, eta dia, hiru sala txiki eta bakoitzean antzerki bat. 15 minutukoak, 20 pertsonantzako. Bale, baina bat, gio bestiatako bestia, oirura batea eta... Ez ez nahi dezunea sartzea dakazu, bakoitzak sarrera desberdina daka. Orduan, hirurak ikusi laikezu, bat, bi, ona ezuna. Gaina zure ardotxuakin, o zure urakin, o zure garagarduakin, ona ezunakin sartzezea. Eta 15 minutu antzerkia ikustezu. Eta zer daude, 15 bata bestean atzetik, porque hirurak ikusi nahi bat duzu, hirurak une oro martxa malin badaude. Claro, baina eske bakoitzak adibidez dazka 6 pase. 6 pase, ados. 6 pase. Orduan, bat ikuste bazu 8etan, urrengua ikusiko zu 8 erditan. Eta urrengua 9etan. Daula, ja hirurak ikuste dituzu. Oso. Eta mikroteatro hietan badao improvisazioa? Ez terresa, esatia, Mikroteatrotan, bale. Oseirak igualak ateatzen dira, o badaude... Ez. Horretik, nik beti esaten master bat bezala dela. Mikroteatroa, mikroantzerkia errexo da esatia. Mikroantzerkia iteakoan master bat itezula. Ze, klaro, hainbeste egun segidatan itezu, hainbeste pase iteituzu eta hain publiko desberdinakin, dala, hori, bakoitzeko diferentia dela. Orduan, askotan nik horrezagutu nun nahiara Arnedo, ezta? Bai. Bilokin genuen antzerki bat, bueno, eske parria sartzen zitzaigun, da, karo, eske ezin genuen aguantau. Orduan, hor, improvisa imarrezu. Edo publiko baten parria dala oso kontagiosua, claro, eske hortxe da kasu. Zaila da. Basterra. Eta, ze, telebista, teatrua, inzersua, zerekin gatuko zinean. Inzersua berandu da, hondikan luze da katorri, ez.
Eski, hain diferentia dira. Hain diferentia dira. Nik, oain nahiko nuke egin zehose fikzioan baitare. Bai, Bai, gustoko litzaiake, ez dakit, serien bat, o pelikulan bat, hor zehose gustoko zitzaiten. Zehoseitia. Ez ikusten nahola, hori, oso gustoa, herri txikin, dagora bihotzak, eta telebistan. Baina, gala batzuk aldaketa berditugunak, ez da? Bai. Gauza berrik eta gauzak ikasteko. Oida, eta ikustet, ikasieten dana antzerkian eta urte askotan Madriden, esatet, moen kapaza izango anitzan ni antzesteko. Eta paetz ustet, Ojo, Erraz. Ojo, enterramentu pixkatekin, oso ondo. Bueno, lagunak, hementxe, bagoaz aurraka, Beitu, sopa, ze sustantzik egin dugu, Bai. Ur pixkata ana botako joti igual gehiago, Oseatik, saldakin, ez dut barazki guzti horieta pau. Baina, bueno, pixka gehiagin murrizten bada, ez gehatzia oso sendua, ur pixka botatzea gau, eta listo. Eta hemen dakau batzu jaia konfitatzen, gio pastatxo ingo dugu oreganuakin, eta ez tostatxoak ingoitugu. Eta honei, arrautza gota. Ia dana bideratu dugu, mingaina ematen. Mingaina eman, baina labanei bai, Hombre, titain dugu. Ingo deuna da, azetak nutriziok zentrua jungo geha, eta guantxe gaude bueltan. Eguerden, Joseba, noni naiz, Usurbildik, Azta Nutriziotik. Gaurkoan, pisua irabazi edo galtzeko gakoei buruz hitz egingo dugu. Lehenik eta behin, garbi utzi nahi dut, pisua ez dela osasunaren adierazle egoki bat. Gauzik garrantzitsuena, bai dela, pertsona bat aktiboa izatea eta elikadura osasuntsu bat izatea. Pisua irabazi edo galdu nahi balin badugu, beti kontutan izan behar dugu energia balantzea dela honetan garrantzitsuena. Hau da, kaloria kopurua. Pisua irabazi nahi balin baduzu, zure gorputzak behar dituen kaloria kopurua baino gehiago jan beharko dugu. Pisua galdu nahi baduzu, zure gorputzak gastatzen duena baino gutxiago jan beharko duzu. Behin hau jakin behar duguna kaloria hauek nondi datozten. Hau da, karbohidratoak, proteinak eta grasak. Elikagai bakoitzak hauetatikan gehiago edo gutxiago dute, adibidez, karbohidratoek 4 kaloria dituzte gramo bakoitzeko, proteinak gramo bakoitzak ere 4 kaloria aportatzen ditu, eta grasa gramo bakoitzak 9 kaloria. Gainera, jakin, alkohola bera edariak kaloriak ere badituztela. Gramo bakoitzeko 7 kaloria dituztela. Hemen ikusten dituzue hainbat elikagai, alde batetik karbohidratoan zereala ditugu, zerealetan hemen abena ikusten duzue, edo patata dugu, edo beste edozein zereal aldu izan, hau da ogia, arroza, pasta, kuskusa, kinoa, beste hainbat. Lekaleak ere karbohidratoetan izango lirateke, baina hauek proteinetan ere altuak izaten dira. Bestalde, baditugu proteinetan beste hainbat elikagai, normalean edo jogurra bezala lakteoak izango lirateke, arrautzak, hemen oilasko duzue, baina arrainak ere izango genituzke, eta fruitu lehorrak baita ere proteina atletikan altuak izaten dira. Naiz eta hauek batez ere grasa edo lipidotan sartuko genituzken. Eta hauek bestela beste elikagai batzu ditugu, adibidez abakateak, edo haziak, edo baita ere oliba olio virginare izango litzateke. Azkenik hemen ikusten dituzue frutak eta barazkia ditugula, hauetan frutak bati bat karbohidrato pikin badute azukrea dutelako, baina kaloria aldetik bajuagoak dira. Hau da, ur kantidade gehiago dutenez, kaloria kopurua bajuagoa da, baina bai emango likutekela osasunari begira vitamina eta mineral kantidade gehiago. Eta horretaz gain, zuntz kantidade gehiago. Pisua irabaz nahi duten pertsonak, alde batetik kontutan hartu behar dugu energia kopurua behar duena baino gehiago jan behar duenez, kaloria gehien emango dizkiguten elikagaiak jan behar ditugula. Hau da, proteina razioa handiagoak, karbohidrato razioa handiagoak eta grasa razioa handiagoak. Hala ere, ez ditugu inoiz utzi behar alde batera ez barazkiak ez da fruta razioak ere. Aldiz, pisua jatzen nahi duen pertsona batek kaloria kopurua behar duena baino gutxiago jan behar duenez, karbohidrato proteina eta hidrato razioak kontrolpean izan behar ditu eta kaloria gutxi aportatzen dizkiguten elikagaiak, hau da, frutak eta barazkiak, kantidadea handiagoan jan ahalko dituzte. Horregatik garbi utzi behar da pisuaren jaitsiera dena ez dela grasa. Naiz eta defizit kaloriko edo gure gorputza behar duen energia kopurua baino gutxiago ematen baldin badugu, gure gorputzak ere grasa ere galtzen joango delako. Baina,
ez da beti grasa bakarrik izango, baizik eta denetik galduko du. Orduan, askotan jendeak muturreko dietak egiten dituztenean, hainbat aldaketak gertatzen dira gorputzean eta gehien bat ez da grasa jaisten. Beste hainbat arazo ekartzen ditu. Adibidez, analitiken okertzea, lesioak areagotzea, errendimendua jaistea, sistema immunologikoan defentsa bajuago izatea eta batik bat harremana janariakiko okertzea eta osasun mentala okertzea. Bestalde, pixua hartu nahi duen pertsona batek bere gorputzak behar duen kalorio kopurua baino altuagoa kontsumitu beharko du, baina garrantzitsua izango litzateke muturrekoa ere ez egitea grasa kopuru gehiegi ezartzeko eta osasuntsu jatea batik bat gure gorputzak entrenatzen duen momentuan muskularki igoera hartzateko eta pixu igoera horretan gehien bat muskularra izateko eta ez izateko grasa aldetik. Bueno, Joseba, hau izan da gaurkoz dena, espero dut azaldu duanak zerbaitako bali izatea, eta jendeak dituen zalantzak argitzea. Nahi duzunerako hemenago, Usurbilen Azte Nutrizioan. Agur! Hau Pandoni eta aholku errak eman dituk, hori bai, guain martxan jarri behar dira, Hori Isu bai, hartu bai, nahi bai. bade, gokendu. Teoria errexea izatea, baino. Teoria dano dakigu, praktika gero ja. Dano dakigu, baino geho. Erakusten digune, pixe gehiago. Hori ere bai, hori ala da. Bueno, mila esker, eta esan dakua. Gero, benetan ondo nahi du nahi, aditu baten gana guten bada, hobeto. Hori da. Beste askotan gaur egun ebakizue, sare sozialetan da bestia eta jartzekea gure dietak egiten da, esan du bezala, zer gauzak inaztekea, eta haukentzen deu, eta bestia jantzen deu, eta onura baino kaltiak etortzen dira. Mareatu, indarri gabe, ez da gize, lua gaizki. Eta gero esatea, efekto rebotia. Errebote, Errebotia txarra izatea. Gaizki etortzea. Errebote hona izatea, eta pelotatzaino botatezunean, baina zuri botatezunean, gaizki. Bueno, gurean jarraituko dugu. Eben inberdeuna, betu, barratzuia konfitatu zaigu, eta sopa hemen dijoa, martxan, Barazki mordoaka, baina oizan ideia, Beitu, zeitxura dakan. Oin gotena, zatu ni uste gatza pixa bota beharko jotela, Gatikan salda esinte bota deu, barazki asko bota deu, eta sositu ez gehibiliko, ez da? Ez, guxosuak ez geha. Vale. Ningotena da, hemen, batzu jatea, morteron, ingotena da pastatxo bat, gatza lorillakin, eta gero, hor bertan daun olioa, botatzen jugun naiz pixkanaka, pastatxo loditzeko, eta gero, botako jo oreganua, eta untatuko dugu ogilan. Oso ondo. Ogilan berdeu xerratu. Vale. Hemen, emango izut, zerradun labana. Hori da, hori banekin. Pintxuak moztu, bale? Finak, jo. Vale. Juliana baita. Juliana, panadera. Panadera, guain borobilak, Ezin makintxuak dana, Bueno. Vale. Kontatu, hemen eabiligea bagu pinponen aurrea eta atzea harriki irraka. A ver, nola izan zen Euskadiko txapelketa hori, a ver? Es que pinponekoak me va a perseguir toda la vida, Joseba? Hombre. Hori ez da txarra erten. Besti gabe, zestuan, egia da, gaztetan ez dakaula deportia ite dugu, ez da gauza hundikola esanet, bai, o musika, o de todo dao, eta nik danea apuntatzen izan, claro. Eta eskolan, eguarditan, Bazkal ondoren, zehozeiteatikan ite genuen pinpon txapelketak. Eta horren, pinpon txapelketetan, jute ginean... Pinpon, nola ditu jozu? Zuetzen lan, tartamutu ematen. Pinpon txapelketetan, lehenengo Laurak irabazte zuenak, Gipuzkoako txapelketa jute ginean. Bai. Gipuzkoako txapelketa ginen ginean egun baten, eta hori, jokatzen hasi, eta danak irabazten, karo, hau izatea, goizeko behatzitatik, eta irabazten jute balimazea, eguardik ordu biterdik arte. Bai. Eta antxe, eta ni irabazi, eta nire atxaila, baina, noiz bukau hartu, neska honek, nire ama nire atxai deika, aizu Loren, noiz atozte etxea, bazkaltzea, ozeta, oaindik ez, que tu hija está ganando. Eta, antxe, eta lehenengo urtean irabazi nun, Gipuzkoako txapelketa bakarkakoan, eta 3. gehatu ginean binakakoan. Eta 2. urtean irabazi nun lehenengoa, oza, bakarkakoa, eta binakakoa batea. Osa, binakakoa baitare irabazin genuen. Eta orduan, binakakoan, junginan Euskadiko txapelketa. Vale. Amaiur aristitani, nire kuadrilako amaiur aristitani. Han azaldu ginen bitok, olako pala normal batekin, txapakumia zen batekin, da bi pelotakin. Eta karo, igual jantzita jumer genuen. Orduan junginan,
futboleko, zestuko futboleko kamisetakin. Vale. Eta arekin junginan. Eta irabazi. Ni nere atxakin da bere atxakin. Eta karo, area jau ginen, eta derrepente danak, entrenadoriakin, uniformiakin, bai. Danak palak zeakin bere fundakin, azata. Zenekin ez da fundaz eskaela pala. Fundak, hori zertzan. Eta gu pala batekin da bi atxakin. Eta nire atxak, egon pixkat momentu baten zea jungo naiz. Joseba, argazki kamara baten, usarri tira rolletako baten bilat. Bale, eta han juntzan. Tan etorri zan, federazioko gizona. Hola, buenas. Hola, baita. ¿Sois las de Cestona? Sí. Eta haren atxak. Bueno, eta hauek ze ekipotakoa dia? ¿Estás? ¿Del parque? Del parque. ¿Qué equipo? Etxon fea, zinek, ez ekipua, ez SR. Eta, del parque, ya. Eta, entrenadoriak zein dia? Pues mira, ese que le has visto corriendo que va por una cámara del sol y tirar. Ese yo, que somos los padres. Eta, bueno, inorrek ez zuen pentsatzen irabaziko gerenik. Guk ez. Eta azkenian, tita. Eta hor nola izan zan, bai, zertzan, eliminatoria bazan, edo nola zan final hori? Hori da, eliminatoriak, eta azkenian finalea jaguinan, da horri izatea partidu desberdinak. Bat baten kontra, bibin kontra, eta gero bat baten kontra berriz, eta hori. Eta azkenen guazan, ni baten kontra, eta irabazte bagenun, ja, Euskadiko txapeldunak izango ginen. Presillo bat, eta irabazi nun. Hau kudatu bain, vuelta eta vuelta, bale? Bai, barkau. Tostatzia, baina gehiago ez, oso ondo. Garraitu mingaina ematen, Hori? Eta horri irabazi zen duten. Irabazi genuen. Eta hori zumat urte, zein zinaten, alebinak o infantiliak o zumat urte zen? 12 urte. 12 urtekin. Bale? Eta, gero futurua ja hor gelditu zan, hor zinaten Espainiakoa, urrengo urtetan entrenamentua, osea, funda erosi, o... Gero bai, funda bat erosi genuen, hori egila da. Eta, zestuan da hon, maia, zean, polideportiboan don maia, 10 urdanik irabazitakoa da Euskadiko txapelketan. Ojo. Eta frontoitan da bezala jartze hor, miren Estako plakaik, estako ezer. Nik usteet, ez dakiz, zestuko pregoia, zehose, gaina alkatiare hor laguna, eta ez dakipa, zehose amai horrezkoa sartu zazu pixkato. Intzazo? Pregoi txiki bat, ez dakipa. Plakare politxa izango zen. Bai, no, plakatxo bat hor behitzat piponian, tak. Miren oganez amai horrarizti. Hortxak, Euskadiko txapeldunak. Bueno, hau da estatuko deu. Bai, hauek errengo zaizkigu. Tostada hoiei vuelta eta vuelta eman, eta ingozuna da, untatu hemen indeten masatxo hau. Hemen kia ateatzen aizaku, Piskat, bai, ez dakit jetxio. A ver, vuelta eman. Hori da. Biatzakin, o nola izea? Biatzakin nahi naiz. Hartu bestela hau. Ez, ehark egin naiz, Bidurrak entzeko oso ondo. A ber, Joseba, oso motxa naiz. Nena, atea. Vale. Hau atako temendikan. Bazpa ere. Hemen, oreganoa gota. Vale. Zer? Ber pala bertzen un, eta? Segi. Oso ondo hain naiz. Haue batzuk ez dira xigortu. Zuzemo zabiltza? Ondo. Venga, nik jungo nahi zago ematen, vale? Hori da. Hemen. Enkadena, ingo du lana, enkadena. Ekipuan imerda lana. Ekipuan imerda. Venga, erra tostada goxua gati hori. Usaila daka? Bai. Eta honen motu, zenba batzui. Lasai. Ondo kozinatuta don batzu, ja? Xamurra galtza. Ez du errepikatzen? Ez du errepikatzen. Errepikatu dizuzuk, beste baten bila gutezea. Taka, venga, beste bat. Jo, tope zaude, Joseba, tio. Monologoak iten azizatxe. Venga. Ahí va, hori errengo zako tabez. Bai, hau amunak emango, sinola kakakaten horiak. Bai, neriak bai. Hola ingo jau, piskat. Ez que erretzen nahi naiz. Joseba. Venga, intxa, bolkete maiganea, bestela. Bale, ez, ondo niko. Ingo jau piskat, haure bai. Bueno. Orduan, herri txiki, irrikitan azteko, ez da? Bai. Bueno, azteko jaziga, baina irrikitan ja jendiak ikusteko, eta berriz feedback hori ikusteko, ez? Beti gaude urduri, porque ez dakizu jendiak azkenian, baki gustatzea da, baina urduri, bai. Kriston saioa da. Hor, ondo pasatze zue, hori ere, esan dut bezala transmitituitea, eta egia esan, Bai. Herrikitan ni uste dagoela ikuslego guztia, Euskal Herri guztia, herri txikia hasi eta gozatzeko. Claro, baietz, bakizue, igandero, eonoain atento, egun exactua jakiteko, eta igandero, 10:00 aurrea, ETV baten. Txaka.
Ona. Eston promozioa inez. Bueno, hemen txe, bani joa, plateran bila. Oiek igual nahikoak izango ja, ez? Bai, gero ingoitugu bestiak, horre pixka geratu da, bai, osea que... hori da. Hori atea zutatika, bestela errengo zaizkigu eta hemen dakat. Espere, Utzit ja, vale, sopatxua jarriko dugu hemen, vale, zua itxalduko ditut, oso ondo. vale? Importantia, zuak itxaldu. Bai, Eh? beti, hombre, hauek edo itxaldu itedia, kentzen bazo gainetik anapiko baino. Claro, modernua diata. Modernua diata. Bueno, betu zema barazki, Wow. Sopatxua, salda bihar du, Jo, Pixka barazki gehiago. ze ondo moztuta dauden, azena joa eta arbila. Bai, ezin be. Fin, Gure fin, nahi finak. gozu, ez da? Sopa, Juliana, ez da? Fin, fina daude. Fin, fina. Bueno, horiek orgainen jarri berren, hola jarriko dugu sopatxua. Eta hau hemen ondon, lagungarri, Uf, horrela xe. Bueno, launak, mi esker zuei horretatik, eta zuei horako saio zoragarri jaitatik, eta etortzeatik. eskerrik asko zuri, Joseba. Agur. Aio!